zu txikitan sortzen direlako ur handiak, gure olatuek itsasoak sor ditzatela. Bai Zornotzarrok, zu txikitan, hau da programa berri eta berritzailea. Kontakizun ezberdinen bitartez eta ipuinen bidez, baloren gainean eragin nahi duen saio pedagogiko eta ludikoa. Eta gaur gurekin daukagu Mikel. Ongi etorri gurera. Eskerrik asko. Badakizu aldiro hemendik pertsona edo pertsonai bat pasatuko dela, baina zu izen zarela lehen gonbidatu egile ausarta, ipuin bat eratzera ausartu den lehena. Bai. Esango dugu 28 urte dituzula, 1993ko uztailaren 20koa. Bai. Txarto espanabil Zornotzako jaien barruan. Bai, berton, bai. Batzutan ospatuko zendun hemen. Askotan, batzutan. Askotan. Izatez galdaka ostarra? Bai, 4 urtegaz etorri nintzen ona, ipuinean kontatxoten moduen, da hortik aurrera hemen bizinaz egunerokotasunean. Eta nongoa da bat? Jaiodan lekuko edo bizi den lekukoa? Galdera ona da hori, ni berez Zornotzarra sentitzenaz galdakorratarra izan beharrean, 4 urtegaz etorri nintzelako, eta azken finean 4 urterekin ez naz asko gogoratzen han berton bizitako gauzengatik. Orduen ni berez Zornotzarra sentitzenaz. Bilbotarrak izaten dute erantzuna horretarako, ez? Bai, hobeto. Mundu guztikoak edo nahi duten lekuan jaio direla esaten dutelako. SDako eskuin hegalekoa, ez? Bai. Bueno, eskuina edo eskerretibe aldo jolastu, baina bai, berez eskuinara. Gaur egun olako simil bat egite aldera Zarraga modukoren bat edo? Bai, itxeleike. Ganea deiturarekin ez da, pizkate. Ze ikasketak? Bueno, lehen esan dute moduen, Putxue Galdakoko etapa hasiera hori alde batera utziz, 4 urtegaz hona etorri nintzela bizitzera, neure lehenengo etapa berri hori Larrako beko eskolan hasi nintzen, hortik Larrako goi ikastetxera, da gero DBH-a Urritxe institutoan amaitu naben, hor etapa berri bat bebai eukin naben Bilboko Lasaia ikastetxean, bai batxilergoa eta bai selektibitaterako sarbide hori prestatzeko aukera hori. Justo urte horretan atletikek zuen filosofia sustatuta, denok bertora elkartzera biratu gaituen, da hori, bai batxilergoa eta bai selektibitatea prestatzeko sarrera berton egin naben, Bilboko Lasaia ikastetxean. Hortik goi mailako ziklo bat ikasi nuen, Eibarren, kirolarloko goi mailako ziklo bat, Tafaz izenekoa. Da gero bai futbolarekin eta bai ikasketekin lotutako ipuin bat edo anedota bat, justo Portugalete taldearekin jokatzen hasi nintzenean, baita ere Portugaleteko ingenieritza nabalean hasi nintzen ikasten, baina urte eta erdi egon nintzen berton ikasten, gero konturatu nintzen, esala neure mundua ingenieritza, da ikasteari utzi naben, da gero hortik aurrera lanean hasi nintzen. Aha, luzea. Bai, luzetxue. Eta gaur egungo ogibidea? Pasan urtera arte, lehen esan dute moduen, Zornotzako gimnasio batean egin naben lan, baina, klaro, orain futbol profesionalak kentzen dutxun denbora guztiagatik, utzi behar izan dut, da oin bakarrik neure ogibidea esango neuke, hori dela futbola. Aha. Ematen duen bitartean? Hori da. Zeuretik bizitzea. Dano desio duguna? Afizioak? Argi dau, txikitatif futbola izan dela neure afiziorik gogokoena, baina, oin dela 4 urtetik aurrera, txirrindularitza munduan murgildu naz, da nik uste dut oin momentuen neure afiziorik gogokoena txirrindularitza dela. Beitu, nizu ezagutu aurretik, Mikel Zarrabeiti bakarra ezagutzen eban. Oin bidauz. Bai, seguro Samaian eta oraindik ikusten dut hortik, bidetik, kriston txirrindularia. Hamarkada pare bateko aldea. Asko galdetzen duzti, neure sozer dan edo, baina ez dugu zer ikusirik. Eta zeure profilari zerbait erazteko, zerbait? Nik esan beharra dut, ametxek sortu damen proiektu hau, niretzako batez be oso berezia izan dela, eta bestaldetik, Zornotzar guztientzako bai, nik uste dut proiektu
interesgarri bat dela, batez bez, goera aipatzen diezen balorengatik, ez? Hori izango neuke. Bai, zeuri eskerrak, abia puntua jartzea gaitik. Ipuina zertan datza, Mikel? Zuk eratutako ipuina? Printzipioz emon aldau, futbol arloko ipuin bat dela, baina nik goraipatuko nabena da, igual pertsonaiak oztopo bere buruaren gaina gainditu duen oztopo horiek, zelan modu batean edo bestean, gainditu dituela, ez? Nik horiek goraipatuko nuke gehien bat. Lerroburu nagusina hori izango zen, ezta? Bai. Oztopo igual zeure buruari gaina hartzearen ibilbide luze hori da. Bai, abentura moduko bat, bai. Eta pintzelada batzuk, holan gai nagusia futbola orduan izango da? Bai, nik esango neuke futbola, bai. Eta ze montatako kontakizuna da? Egiatik, gezurretik nondik abiatu zara? Bueno, lortu nahi izan duguna izen da ipuin honegaz, apurtxu bet, balore horiek gizatasun hori edo erakusketa hori modu batean edo bestean goraipatu, da horretarako nik usteot hurbiltasun ipuin bat lortu nahi izan dugule eta lortu dugule, ez? Azken finean, hurbiltasun ipuin bat. Bai, nik irakurri duan againtik hori antzeman dut, ze horre Amama eta Osaba eta aipatzen dira, eta holan pertsonaia erdizkutu garrantzitsuren bat ere, zure ibilbidean momentu puntual batean eragin berezi bat izan duena, eta hori da. Eta ze espero duzu ipuin honen handik? Bueno, espero duten gauza bakarra nik uste dela batez be gaztei begiratuta, azken finean denok dekoguna amets hori, azken finean errealitatean bihurtzea, ez? Behintzat saiatzea. Nire esaldi edo neure goraipatuko nabenen gauza da saiatzea. Amets horiek errealitaten bihurtu. Bat gatoz, saioarekin bat, total. Zezuk ere, suposatzen du, zure futbolareko pasio horrek eragin dizkizula sentimentu eta emozio kontrajarriak pilo bat suposatzen dut, ezta, antzeman dudanez? Bai, anedota bat badekot, justo final horretan gertatu zitzaidan eta gero, ezin nintzen joan final hori jokatzera, eta egun horretan etorri zitzaizkidan sentimendu kontrajarri asko horiek, enekien zelan aurre egin sentimendu guzti horiei, ez? Enekien postasuna edo tristura zan, edo amorrua edo zoriontasuna, ez? Da nik uste dut hori egunerokotasunean be, antzeman dela. Bai, gainera, nahasmasean danak, ez da? Bai, danak batera. Emozio fuerteak. Bai. Supres bazaude, gu desiatzen, zure olatu hartu eta bertan murgiltzeko, beraz, aurrera. Mila bederatziehun eta laurogeita hamairuko uztailaren 20an mutil bat jaio zen. Jatorriz, galakostarra izan arren, 4 urte zituela Zornotzara bizitzera etorri zen. Bere benetako bizipenak podu batean edo bestean idaztera. Nork esango zion, 24 urte geroago, bere txikitako ametsa izateari utzi eta errealitate bihurtuko zela. Ipuinetan bezala, mutil honen ametsak ere hasiera bat du. Ez da erraza 4 urteko mutil batentzat herriz aldatzea, baina horrek bere alde onak ere baditu. Lagun berriak egitea, eskola berri batean hastea, etxe berri batean bizipen horiek hasieratik eraikitzea. Hau da, bere bizitza goitik behera berriz hasteko aukera berri bat izatea. Horiek guzti horiek ere izaera desberdin bat izatera zaramatzate. Bestenganako izaera irekiagoa izatera, harreman berriak sortzera. Beste jatorri bat izateak pertsona bezala ere askoz gehiago hastea eramaten du norbera. Aukera hauek bizitzako beste esparruetan ere erraztasun handiagoz harrematzea darakarte. Eskolan, kirolean, zein beste eremu guztietan. Irakaspena da. Baloiari lehendabiziko ostikadak bere amamaren etxeko alboko zelaian egin zituen, mutikoak. Osabak lagundu eta auspotuta. Hark bultzatu zuen bere zaletasuna zen futbola, bere fisio bilakatzera. Hark animatu zuen behin eta berriro bere ametsak egi bihurtzera, eta hari esker da gaur egun den pertsona. Hasiera batean, umez jolas bat iruditu arren, egunerokotasun bat bilakatu zen, etxetik eskolara eta eskolatik amamenera, korrika batean. Gauza bakarra zuen burua,
Baloia eta futbola, futbola eta baloia. Lagunekin zein bakarka, hormaren kontra, ekin eta ekin, eguna joan, egunak etorri, haren buruan ez egoen besterik. Gurasoek honek futbolerako zuen grina ikusirik eta osabaren aholkoekin batera eskolako futbol taldean apuntatu zuten. Oraindik txikia izan arren eta ume jolasa iruditu, bertan hasiko zen ikusten futbolak eman ziezaiokena. Lehenbiziko aukerak, lehenbiziko partiduak, ilusioz gainezka bizituen denak. Futbolaren bidea arrakastaz arrakasta loratu zuen, haur zenetik. Eskolan hasi eta berehala taldeko onenen artean zegoen, soinketako klaseetan ere primerako notak lortuz, eta lagun taldean ere arrakastatsu. Ara eta ona, zijoan tokira zijoela, emaitza onak denean. Arrakasta guzti hauek posesoratzen zeukaten, bai bera, bai bere testu inguru guztia, familia, lagunak. Urteak aurrera joan ala, eskola kirola bukatu eta bere herriko taldean hasi zen. Bertan, ikastetxe ezberdinetako neska mutilak ezagutzeko aukera izan zuen. Jatorri, ohitura eta izaera desberdinetako neska mutilak, hain zuzen ere. Zegokion taldera heldu bezain laster, aurreneko sorpresa jaso zuen, nagusien taldean jolasteko eskaintza. Hase nolako sortea. Birritan pentsatu gabe, erronkari heldu eta inoiz baino gogorrago ekin zion lanari. Egunero entrenatuz, asteburuetan partiduak jokatzeko prestatuz eta ikasketekin batera dena behar bezala antolatzeko ahalegin guztia eginez. Urtea joan eta urteak etorri emaitzak onak izaten jarraitzen zuten. Albistea heltxar zegoela bada, institutik irten eta beste edozein egunetan bezala etxera bazkaltzera joandakoan gurasoek notizia handi bat eman zioten. Amak dei berezi bat jaso zuen eta bere ametsetako taldea aukera bilakatu zen. Atletiken jokatzen hasteko eskaintza zen. Baina erabaki hau, bizitzan beste edozein erabaki bezala, esen batere erraza izan. Izan ere, aukera hauek, besteak, beste asko galtzeak zekarren. Dena zen zirudien bezain erraza. Izan ere, bideak sarritan oztopoz beteta egoten dira, eta hauek gainditzen jakitea da garrantzizkoena. Atletiken jokatzen hasteak txikitako lagunengandik urruntzea eskaintze zuen, eta kosta la kosta ez zuen hauengandik larra parte egon nahi. Beraiekin harremana hain garrantzitsua zen ez zuela bere burua ikusten hauek albo batera utzita. Gainera, berriz ere berriren berri hasi beharra, ikastetxe, ikaskide, irakasle berriak. Futbol arloan zein arlo akademikoan dena zen aldaketa, eta zorroztasuna eta exigentzia maila zinez altuak. Futbolari denbora asko eman behar izaten zion. Etxetik eskolara, eskolatik entrenatzera, entrenamendutik etxera. Behin eta berriz, egunez egun errepikatzen zen gauza bera. Denbora gutxi zuen berarentzat. Atletik aukera bat zen, urrezko aukera. Baita lan izugarria eskaintzen zuen proiektu bat ere. Bere bizitza guztiz aldatu zen eta bere fisikoak jasaten zuen lar kargaren ondorioz hainbat arazo ere sortu zitzaizkio. Egunerokoan jasotzen zituen medikuen bizitako batean heldu zen aurreneko albiste txarra. Txikitatik pairatzen zuen lesio larri bat detektatu zioten. Honek izugarrizko kaltea eragin zion, bai fisikoki zein psikologikoki. Beldurrak eta mamuak agertzen hasi ziren. Batetik, atletiken jarraitzeko aukerrak murriztearen beldurra. Halaber, bat goimalako jarduerakoak. Bestetik bere familia eta lagunak. Eta denek ere pentsatuko ote zutena. Hase nolako desesioa denentzat. Eta azkenik, egun horretatik aurrera egin beharko zuen lan eskerga, esfortzu fisiko eta psikikoa. Gehienetan bakardadean. Urtea joan, urteak etorri, hainbat aldiz errepikatu ziren horrelako albisteak. Lesioak, arazo medikoak, zenbat buruko min. Hala ere, sekula zuen amore eman. Beti ere borrokatzen jarraitzeko indarra lortu eta aurre egiten ziren sortu zitezkeen oztopoei, lanaren lanaz, ekinaren ekinez lortzen zituen aurrepauso txikiak. Taldekideak, betiko lagunak zein familiak babestuta. Egoera hauetan baina, dena bilakatzen da ilun, frustrazioa nagusitzen da, eta etsipenez betetzen da pertsona, aldiro. Etxera heldutakoan, han ere, nahita nahi ez, gurasoak triste nabaritzen zituen, gainera. Bereganako ardura, hain zein handia, non, beraiek ere guztiz etxita eta desesperazio puntu batez nabaritzen zituen. Ez ekiten nola lagundu, bere alde zer egin eta horre guztiak etxeko giroan ere eragina zuen. Horrek presioa handitzen eta handitzen zijoala sentiarazten zion. Horrek ematen zion minik handiena, gurasoak triste eta ingurukoak are tristago nabaritzea. Honen aurrean, berak
ere ez zuen sinisten gai izango zenik aurre egin, eta futbolan jokatzen jarraitzeko. Zertarako, galdetxe zion bere buruari. Bere gainbehera pizkanaka hasi zen, ikasketek gero eta garrantzi gutxiago zuten, eta futbola bigarren plano batean geratu zen. Inguruko harreman berriek ere ez zutela batere laguntzen. Esfortzu eta lan guztia pikutara bidaltzeko zorian zegoen. Baldintza guzti horiek ez zuten batere laguntzen egoera berri eta zailari aurre egiterako orduan. Artean, lesio berriak agertzen ziren, eta etxeko liskarrak ere haren nabarmenagoak ziren. Baina gutxien espero zuen egunean han agertu zen, egun hartatik aurrera berriz bere izatea ateratzea lortu zuen pertsona. Eta behin, hona helduta, konturatuko zinateke honezkero koskortutako ume hura aurrean duzuen gazte hau dela, ni neu, alegia. Eta emango didazue lizentzia ipuinak ipuin izateare utzi gabe, hirugarren pertsonatik lehenengo pertsonara salto egin eta kontakizunean jarraitzea. Dagoeneko Amorebietaren ipuinaren baitan. Gogoan ondo itxatuta daukat egun hura. Ez daukat asteko pertsona hark sorbaldatik jaso ninduen eguna. Ez da elkar esandakoa. Zergaitik? Galdetu nionean nik. Eta berak, gutxi batzuek dutelako benetako izaera erakusteko gaitasuna, erantzun. Ligako azken partidua zen. Bertan, aipatutako pertsona garrantzitsu horrek neure kontra jokatzen zuen. Bere azken partidua zen jokalari moduan, gainera. Eta niretzako ordura arte arlo guztietan ura ari zen izaten urterik eta txarrena. Baina hori aldartzear zegoen. Partidua amaitzaz bat, atzetik etorri, sorbaldatik heldu eta zera esan zidan. Etxera itzuli behar duzu, zure lesioak osatu eta futbolaz berriro gozatzen hasteko. Honen aurrean, apal egin nuen barre, eta berdintzu jarraitu. Bere azken hitzak, uda hasi bezain laster hitz egingo dugu, izan ziren. Handik, hilabetera, bere deia jaso nuen. Bere hitzak partidu amaierakoak ziren. Etxera bueltatu beharra dozu. Nik berritan pentsatu gabe baiezkoa eman nion. 2 urterako sinatu nuen Amorebietarekin, eta ordurako urdinak baziren bigarren B mailan. Berak esan bezala pare bat urte errekuperatzeko eta gerokoak. Hemen ere esen bide erraza izan. Lehenengo urtean Amorebietan ez genuen nire lesioaren erroa aurkitzen. Ara eta ona bueltak eman arren, bata eta bestearen gana joan alferrik. Halako batean, baina, beste aingeru bat agertu zen, mediku espezializeta bat. Bere kontsultara joan eta gauzak oso ilun ikusi arren, esperantza txiki bat eman zidan. Hori bai, aurretiaz zaila izango zela abisatuz. Froga batzuk egin ondotik, ariketa mordoa tarteko, argi utzi zidan neure esku geratzen zela hortik aurrerako guztia, baldin eta egoera berbideratu eta bere onera ekarri baiman nuen. 2 urte gogorrak izan ziren, lehenean lesioaren jatorria, aurkitzen eta bigarrena osatzeak, zekarren lan eskargagatik. Banekien ez zela erraza izango, baina ahaleginak bere saria izango zuen, beste urte birako kontratua sinatzean neure herriko taldearekin. Pozez zoratzen egoen. Ari zen dena bere bidean hartzen. Hala ere, ez nuen burutik kendu lesioekin nuen sorte txarra zergaitia. Hala baina, 27 urte nituen, nire herrian nengoen, lagunez inguratuta, eta gustatzen zitzaidan hartan jarduteko eguneroko aukera nuen. Kesak leunagoak dira. Eta heldu zen, 2008 urteko maiatza. Goizero bezala, entrenatzera joan nintzen. Egun hartan, mediku froga batzuk geneuzkan, odolan analiziak besteak beste. Egun gutxira geneukan bizitzako partidurik garrantzitsuenaren atarian. Frogak amaitu, entrenatu eta etxera paskaltzera. Dena egun normal baten moduan zijoan. Non bapatean, medikuaren deia jaso nuen. Deia hartu eta ara zer esan zidan. Zurekin hitz egin beharra dugu, etorri honantz alduzun bezain laster. Momentuan ez nion aparteko garrantzirik eman, baina bertara heldu eta sekulakoa jaso nuen berriz. Zeure frogen emaitzak ditugu eta tamalez, momentuz, ezin izango dozu Badajosera finalera bidaiatu. Lehenengo sentimendua atxekabea izan zen, amez gaizto bat zirudien. Berriro ni, berriz ere oztopoak? Ezin ziteken izan. Sentimendua arraroa izan zen, sentimendua asko batera etorri zitzaizkidan. Azaltzeko ere zaila direna, naiz aurrekariak kontatu. Albiste txar hori jaso eta asimilatzeko denborarik izan gabe, irtenbide bat bilatzen hastea izan zen nire erreakzioa. Oso zaila edota ia zinezkoa zirudien arren. Milaka aukera ipini genituen mahai gainean, azken egunera arte, baina alferrik. Ez eukan inolako konponbiderik. Etxera heldu eta gurasoei zelan esan, lur jotan nengoela, berriz ere momentu txarrenen gatibu.
Egun bi baino ez ziren falta eta dei eta animo pila jaso nituen lehenengo momentutik. Eta nik ere neure taldekidei eman nahi izan nizkien, era batera edo bestera. Bideo bat egitea otu zitzaidan. Ekipoko WhatsApp taldera bidali nuena. Zera zioen. Bizitza momentuak dira eta honenekin geratu beharra dugu. Momentu hau inork ez dozku kenduko. Gure lana aspaldi bete genuen mutilak. Orain momentuaz gozatzea baino ez zaigu geratzen. Bihar zer pasako den ez dakigu eta. Dena eta gehiago emango duzuen duda izpirik ez daukat. Beraz, zelaira irten eta disfrutatu mutilak. Azkena balitz lez. Sentimendu txar horiek bueltan ziren eta heldu zen partidu eguna. Egun lasaia zirude, baina partiduaren hasiera gero eta gertuago ikusterakoan are eta urduriago sentitzen hasi nintzen. Bakarrik, nire gelan, telebistaren aurrean, ez nuen inor nahi alboan. Nire taldekideak zelaira irteten ikusterakoan sentimendu kontrajarriak neuzkan, egun guztien bezalatxo. Ez nekien posik edo triste egon behar nuen, baina urduritasuna bai, hori nabarmena zen. Barneko zerbaitek dena ondo aterako zela esaten zidan, baina tristurak ere bere lekua bilatzen zuen. Gero eta nabarmenagoa zen gela ilun bat zer urdin hortan. 21. minutua zen eta taldeak lehenengo gola sartu zuen. Ez du sekula gol bat hainbeste oiukatu. Ez nuen sinesten, gure bizitzako partidurik garrantzitsuena irabazten gebiltzak. Sufrituko genuela argi zegoen, baina lortu genuen, azkenean lortu genuen. Bigarren A mailako jokalare bilakatu ginen momentu hartan. Futbol profesionala, aizu. Txikitako ametsak berriz utzi zioten amets izateari, errealitatean bihurtuz. Ahaztuko ez dudan eguna izan zen, hau pazulez. Ez nekien zer egin, barre, negar, denetariko sentimenduak nituen arren itxela izan zen. Barruan zerbaitek esaten zidan nire bizitzako momenturik onena izan zitekena galtzen ari nintzela. Herri guztia taldearen kolore urdinez jantzi zen, oihuak eta festan onai ageri zen. Ni entxean egoen, elkarrekin bat ospatu ezin da, besterik egin ezinean. Ohera joan eta bertan negar eta barre artean lo hartu nuen. Ametsetan ere behin eta berriro errepikatzen zen momentu hura. Amets eta amets gaiztoaren arteko etengabeko marra hortan. Hurrengo egunean, herri guztia zegoen kalean, taldekidei harrera beroa eginez. Hura zen giroa, zelako festa. Banekien, nire taldekideak igoera ospatzen ari zirela. Nik ezin nuen beraiekin batera ospatu, eta frustrazioa gaina hartu zidan egoera jazenezin bilakatu ala. Leioti begiratu eta nire herrikideak pozez gainezka, ni ordea lur bota. Bapatean baina deiba jaso nuen, nire taldekide baten deia. Nun zaude? Non egongo naiz ba, nire gelan lotara joatekotan. Irten balkoira atoan. Balkoira irten eta han zeuden nire taldekideak, trikitiaz lagunduta, kale jiran, herri guztia zeharkatu eta nire izena oihukatzen. Dena zeudenan, nitaz gogoratu ziren, horrek ezin ninduen gehiago postu, hazen olako sortea nirea, hau bai hauek lagunak. Orain, egunak, hilabeteak pasatu ondoren, egun horretan pentsatzen hasten naizenean, burura galdera asko etortzen zaizkit. Nire bizitzako egunik garrantzitsuenetako bat galdu nuen, bai. Baina bestalde, zenbat irabazi nuen, nire taldekideak niregatik egin zuten guztia ikusita. Hor, konturatzen da norbera nortzuk diren benetako lagunak. Okerrean ere zurekin daudenak, eta guztianen sari izan da, bigarren mailan debuta kapitain bezala egin izana. Eskerrik asko. Eta honen guztiaren arira, pare bat ilustren hitzak aipatu nahi nituzke. Amoreetaren ipuinak segida izango duen arren, kontakizunaren amaiera gisa batipat gazteen honegitari begira. Batetik, jaustea zilegi da, baina altxatzea derrigorrezkoa. Esaldi arauari Pepe Mujikak erantzitako hitzak. Beti merezi du behin eta berriro hastea, milaka aldiz altxatzea, norbera zuti dagoen bitartean. Eta bestetik, Aritz Adurizenak nire pitufoi gorazarre egite aldera. Nahiago elkar sinesten zerbait irabazi, gure ez direnekin guztia irabaztea baino, baita gureekin guztia galduta ere. Aupa gazteak, erdu guazen. Ederra ba, Mikel. Eta bukatzeko, saioarekin bukatzeko, ipuinarekin bat eta tozen galdera labur batzuk erantzuteko prest? Bai. Bai. Gaztetxo eta gaztei, zertan gomendatuko zenieke jokoz kanpo ez jaustea? Neure gomendioa izango zen,
ba azken finean inguruko pertsonengandik dugun babes eta maitasun hori ba modu batean edo bestean ba zaintzea eta ez galtzea, ez? Eta zertan penalti bat beldur barik botatzea? Ba, lehen esan duten moduen, ez? Denoteko egun amets hori ba errealitatean bihurtzea, ez? Eta lehen esan duten hitza saiatzea. Beti saiatzea amets hori errealitatean bihurtu. Ze azken finean ba ez saiatzeak galtzea da, ez? Eta neuntzako ipuin honetan isladatzen duten gauzaretariko bat hori dela, ez? Beti saiatzea. Bai, porrota nik askotan esaten dut. Porrota ez da galtzea, porrota ez saiatzea da. Hori da. Porrota ez da tontorra egitea. Hori da. Eta gurean, eta guri dagokionez saioan ere, hori da gure helburuetariko bat, irrikiei bide ematea, ez da? Eta baliabideak jartzea horretarako. Zelaitik kanpo, zer da zuretzat gol bat sartzea? Ba, pixka lotuta dau beste galderagaz, ez? Apurtxu bet, ba, momentu txar horiek, ba gainditzea, ez? Azken finean egunerokotasun, ez bakarri futbolean, ez? Futbolean, kirolarloan edo bizitzarloan bebai, ba momentu txar horiek ba gainditzea. Eta zer litzake txartel gorri bat ateratzeko modukoa? Jo, ba gaur egun dauzen gatazka moduko horiek, bai bulina, homofobia, jasarpenak, matxismoa, ba horrek isladatu edo tapatu, ez? Modu batean edo bestean. Kontziente dira? Zuk uste duzu kontziente direla? Gero eta gehiago... Egunerokoan... Bai, gero eta gehiago bai, baina oraindik laun pilo bat dau horren atzetik. Bai, hori izan nahi dut, Nagusiak gero eta gehiago eta hartzen dira, ez da? Hortarako neurriak, baina... Eurak badira, euren jokabidetan ikusten duzu aurrera piderik? Azken finean zelai askotan ikusten da, ez kirol maila altuetan, ez? Batez be, igual aita gurasoak edo bere umei jolastera bultzatzean, sortzen diezen liskarrak edo ia txikitatik azten badie solan, gero ja nagusia diesenean, eurek etxan ikusten da bena, ingo da be bai, ez? Hori da. Bueno, Mikel, eta azkenik. Zer da bizitza basatia? Jo, nik uste dut... Ere zerki bat ere bihurtu duzuela, ez da? Bai, nik uste dut hori kaldera horren erantzuna, hobena, Aitor Aldalurrek esango txula, ez? Bera izen zan apurtxu bat, abesti horren bitartez, sortu genuen elkartasun hori, ez? Bera izan zen egilea, esango genuke, ez? Da neu definituko nabe nola, ez? Abesti bategatik sortutako elkartasun hori. Bizitzan bertan, orduan, zuek eramaten duzuen bizimoldean edo, eta hori futbolera eta ekarrita, talde giroa egiten duena ere. Hori da, hori da. Eta zatitxu bat kantatzerik bai? Asko eskatzerik ez da? Lotxi emoten dozte bai, esango txut, emoten dugu lan de lo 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 gurea da bizitza basatia. Da hori, nahi dugu esan hori. Egunerokotasunean deko guzen oztopoiek edo momentu txarrak bai, elkartasunen bitartez gainditzea, ez? Da abesten dugu beti, ez bakarrik irabazten dugunean, galtzen dugunean bai, bai... Beitu, ze polita. Bai, lehen esan dugunen moduen, ez? Behintzet saiatu garenez, irabazten, ez dugu lortu, baina, bueno, behintzet beti dauzo zer ospatzeko. Bai. Autobusean ganera, txartazpen ordu piloak emango dituzu aurten? Bai, aurten gehiago, aurten askoz gehiago, bai. Ganera neuenaz oso laguna, autobusen laguna, ze mareatu ditzenaz asko, baina bai, ordu asko gehiei, larrei neutxako. Bueno, gaiendu daitela zeuen marea, orduan, marea urdina. Nire partetik eskerrak ematea baino ez, placer bat izan delako bau partekatzea. Zeuri partikularki eta taldeari oroar, transmititzen duen rollo onagaitik eta euskaragaitik ere. Euskaratik eta euskaraz aritzegaitik, ez dela, uste dut, ia euneko unean dela euskalduna taldea eta... Bai, euneko unean. Eta euskal hiztuna.
eta bigarren amaian uste dut miresteko eta eskerrak emotekoa ere badala, beraz zorionak. Eskerrik asko. Eta badakizue, zuloak daudela bertatik irteteko, zeuk esan dako moduan, beraz animo pilo bat. Vale, eskerrik asko, eta neue zuei eskerrak emon proiektu hau edo elkarrizketa hau eukitagaitik, ez, eta neugaz kontatxagaitik. Bai, placer bat. Hau da zu txikitan, eta gogoratu etxeetan, kaleetan, eskoletan, ez dela zer, baizik nola. Jolas bizia. Denak dakite futbolaz, futbol partidez, haurtxoek gozoki ez beste. Denak dira entrenatzaile, oro jakile, inor baino taktika eta begi hobea dutenak. Ez dute bestelakorik aitortzen edo onartzen gainera, doaino horiekin eurak bakarrik jaio bailiran, inondik ikasiak. Zilegizko entrenatzailez lepo dauden tabernak adibide. Aulkitik aulkira ibiltzeko gai diren horiez, lehen mailakoak lez, kontuz. Posak pos, haserreak haserre, euren egia bakarretik jarduten dutenak, eta inork atentzioa eman arte, euren rolean jarraitu. Bizitzak beste ezertaz ez baleki bezala, futbolaren zerupean. Adi ba, piratok, idatzi honen zehar lerroetan antzeman litekeen lez, arriskua biztakoa baita, jokoari jolas esentzia eranzten diogunean. Jolas bizia baizik, bizia denean joko. Garrantzia, gauza garrantzitsuei.